Kaixo egunon. Kaixo egunon. Zer moduz zaudete? Ongi eta zu? Oso ongi, eskerrik asko. Nori tokatzen zaio zerrenda pasatzea? Noa. Noari tokatzen zaio? Bai. Noa, etorri ona. Ea, Noa, hau zer da? Zer da? Ordua. Eta zer ordu da? Amarrak. Eta 15 minutu? 16 minutu. Konprobatuko dugu hemen. Ea ongi dagoen, etorri. Gezi txikia non dago? 10ean. Eta luzean non dago? 16ean. Koinziditzen dute? Bai. Bai. Oso ongi, Noa. Eta hau, zer da, Noa? Data. Lehenengo partea zer da? Urtea, hilabeteak, eguna, asteko eguna. Zer da lehenengo partea? Nork daki? Esan? Hilabeteak. Hilabeteak. Noa, zenbat hilabete daude? Ekainera. Zenbat hilabete daude, Zaila? 12. Eta zeintzuk dira hilabeteak? Zuk badakizu? Bota hilabeteak. Otsaila, martxoa, aprila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila, urria, azaroa eta abendua. Eta abendua, oso ongi, Javier. Eta Noa, abenduan gaude? Ez. Zein hilabetetan gaude? Zein hilabetetan gaude? Ekainean gaude. Bigarren partea, zer da? Ez dakizu? Ez. Ba, esan, ez dakit. Erdaki. Nor daki bigarren partea, miren? Eguna. Eta zer egun da gaur? Amasei. Eta azkenengo partea zer da? Azkenengo partea zer da? Nork daki, Amaia? Azkenengo partea zer da? Keila? Asteko eguna. Eta zenbat asteko eguna daude, Noa? Zenbat asteko eguna daude? Zenbat asteko eguna daude, Ailen? Ez dakizu? Eloi? Zazpi. Eta zeintzuk dira asteko egunak, Noa? Oso ongi. Orain esei zaitez hor, mesedez? Noa, hau da gure egutegia? Norena da? Txikien egutegia da. Eta gure egutegia non dago? Non dago gure egutegia? Ah, bueno, barkatu. Zer egin behar duzu? Kendu baino lehen? Ah, bale. Kendu eta? Zer gehiago? Itxi eta? Utzi. Non? Lurrean? Ala zabaian? Lurrean. Oso ongi. Eta orain, hasiko gara gure egutegiarekin. Lehenengo partea. Urtea, zer da? Urtea zer da? El año. Eta zein urtetan gaude? 2015ean. Hilabeteak, los meses de año, zer jartzen du hemen? Ekaina. Eta hor zer jartzen du?